Berlinera joan nintzen eta Platz asko ezagutu nituen bai. Adibidez, Alexander Platz, Potsdamer Platz, Euskal Herrian daukagun Platzik ezagunena Jon Platz da, bai, Jon Plazaola. Aktorea, humoregilea, aurkezlea, plazagizona, bueno, ez barkatu, plazagizona. Venga, guantxe torko da gugana. Kaixo launak eguerdion eta Jon Plazaola, hundit ja, hemen gurekin gaur. Zemuzera, danak ondo? Ezin jo, eta Erkire, bai, oso ondo. Astelenan beti irribartxu, ez da? Bai, gainera pixka bat atzoko saioakin eta gogoratzen, atzo Legorretan izan ginen, atzo igandia, eta gaur berriz astia ekitea. Beti jendia laitzen, ez da horra bide bakarrizketakin, eta beste gauza askokin bai, ez da? Bai, aitatasunai buruzko bakarrizketa, aita, ze ointxe bertan hoxe da nire komedia eta draman iturria, aitatasuna, eta eunero materiala ematen dit, eta orduan hori aprobetxatzen saiatzen geha, jendea barrera egiteko, noski? Ala bihardik, gauza, esain polita ire etekin ateatzen, ez da? Baina, esain polita ez, oso polita, baina gogorra alde berean. Oso polita, gertu ez den gauzek politenetakoa, ez dugu estaren mitifikatuko, baina ez dugu estare esango dena sufrikaio badanik, ez da gutxi gore, ez? Hori da nere asmoa, bakarrizketa honekin azkenen, ez? Pixkatea aitatasunak ematizkiten momentu on guzti horiek jendeakin partekatzea, eta noski, emateiten sufrikaio guztiai etekin ekonomiko pixkateatzea. Ondo zio, gori, ondo zio. Ez que ala gertatzea bizitan, azkenean menditon torra iotzean ean bezala, kostaitea, baina iotzean ean, za! Bai. Eta aitatasuna berdinak. Ze guztua hartzen den, ez? Aragi gozi pintxo bat, otxoixo gozi pintxo bat, Nesitakoa. Lan hain da gero. Bueno, lagunak, aurrekoan etorritzan, zukalden batzekite aritza izela, gauzoz berezi ingo jau, ingo jau ravioli bat, hola kuiatxuakin, otarrenzkez beteta, hemen ingo jaure pesto ehar bat, eta gero zagarpure bat, hola dena goxatzeko. Osagaiak ikuste denak itxura garra dauka, así que zuk lanen jarri. Ibaiak gara itxura ona. Bueno, eundoko errezeta eta konbidatua paregabia. Bueno, lagunak eta Jon, garatuko izuet pausuz, nondik noeliko gehan errezeta hoiteko garaian. Esan deun bezala, kuiatxuakin ingo deu ravioli antzeko bat. Izangoa pasta izango balitz bezala. Orduan, hemen dakat mandolinakin ingo deuna da fin moztu kuiatxua, eta hori erabiliko jau gero kiribiltzeko barazkik otarnaizkekin. Ingo jaunak tipulina, baratzuri freskua, azenoia, baratzuia, goxatu lapikon, bertara, otarraizken gorputza botako ditugu txikin da, pare bat utziko ditugu hiru, gio gainen dotore jartzeko, eta gero ingo deuna da, hemen jarri, puxketa bat ola, beste bat bestaldea, barruan sartu nasketa, itxi, eta gero, markatu sartaian, eta hori platera eratuko deu, eta hori gutxi balitz, ingo jau pare gauza gehiago. Hemen, ingo deuna da, pesto bat, pistatxona, dala, albaka, pistatxok, gaztan puxketak oliluakin birrindu, krematxoa prestatu, eta beste aldingo duna da, zagar konpota antzeko bat, kurri pixkatekin, ingo duna da, tipulina gurinetan goxatu, gero zagarra bertan bota, eta hori goxatuta da honean, esne gaina, kurria, birrindu, eta ingo jau, bola, krematxo bat, plateran dotore jartzeko. Ados? Salibatzen, Azigatu, ondo. Entzuteakin bakarrik. Bueno, otarraizka zuritzen da jaten abila izango aiz, ezta? Jaten abilago. Bai, eta gordinikan sekula inaldek, opeti plantxan pasata. Bueno, karpatxo eta horreko probatu izan ditu. Baina hor zurituta. Bai, zurituta. Bueno, lagunduko da zuritzen hauek. Venga, noski, karri Joseba. Venga, inberdiakenak burua galde bat eutxiko izkio, zatik erabiliko jaun hori joan burua botako izkia, huelta baten mateko, zukuak atea, eta gero hor barazki goxatuko ditugu, bale? Osondo. Ordun, ingoekenadek. Buruketan un botako itut. Eta bitzak, bateak utziko jan nola nahi jaten gio, 3 edo 4, utziko izkia horrela betu. Hauek hemen buruk, azalak beste aldetikan, eta dotore utziko izki jaunak, azkenengo puxketa hau bertan utziko zigu. Bale. Orduan, hola itxe, bale? Oso ondo.
Hola 3, eta beste danak guzti zurituta. Osea, akaberako hori hortxe utzita, Hori dek. Eta ingo ditukoena dek behizak, Burutxuak nola erabiliko zion, elillo eta botatzeko, hemen Horrela txekarriko botako eskutu. Bale? oso ondo. Eta, nik esan bezala, barazkitxukuntzea jungo naiz, eta aldi berdian mingaine eman bertxego hemen, Hombre, Garrantzitsuen. Angostinoak zuritzen joan bitarte, min gaine eman, eta bale. Bueno, kontatu, hainbeste gauzakin zaude esku artean, baina guantxe, esan dezun bezala, asteburuan jauntzea bakarrizketa batekin. Bai. AA, nola? Aita. Aita, Oain vale. telefonotan eta jartzen da, ba. Ez, vale. emergentziako kontaktun eta aurretikan, ez, igual... Ados, aurren ateatzeko hor, ez da? Zure Joseba, igual, bikoteako ekuko zaitu hor, ez? Ni igual, zeta gartzezea. Azkeneka. Filan azkena gartzeko. Pixkat ba hortikan jarraituta, ez? Pixkat nire semiai esanaz bezala, nerekin kontatu ezakela. Ni emergentziako eta Ona. ezain emergentziako kontaktun arte neukin azakela. Ilenguan baki zegertatu ziteten gaina, ni bezak, alabaita zen miai eman da zeka kodia. Bai. Bikotiak, etxeki kodia, zeratik, ez nahi ez da kotillatu. Ez teatuzte. Eta, lenguan, Egiten inoiz hori, telefonua izorratu, eta esan txon hande, deitu zazu mesedez telefono dendara, eta esaiozu apepia berdulako, ez dakizen, nire kodia. Total, deitze ziok area, eta esate ziok bikotiak alabai, mesedez, esaiazu klabia, zeatik antendakoa izan berdio, desblokatu inberdulako telefonua, eta hori berdet barroa sarteko. Eta alaba, aitak ez dituzten. Hori pribatu da. Hori pribatua, eta bestela nahi gero ez dituzteko Gure telefonua. pribatutasun politikatan sartzen da ezin dezela kodeik eman. Ondo, Baina ondo da, etxeko dana jakitia, zeatik gero egunen baten norbait berbau telefon hori erabiltzia, eskura Bai, garri bai, izateko, bai, bai, garrantzitsua bai, da, bai. garrantzitsua. Guain badakia. Hori da. Jarraitu zaxea moztu diat eta kontatu ire aita hortan ze topatuko jaun. Bueno, zer dara magu ba, aitakin, 2025ko bukara aldetik, ez, azaroan ingen un estrenaldia Donostian, Bai. hiriburuak ingen itun lehenengo, eta geroztikan hortxe gabiltza, pixkat biran, ez, Euskal Herriko herritan, biran. Eta egia esan, oso gustora, ez, hasiera xamarretikan, batzutan, stand-up iten deun hoi, ez, komedia iten deun hoi, edo bakarrizketak iten gabiltzan hoi, gertatzen zaigu, zuk sortu dezun hori asentatu arte, horri biltzen gehala, ez da? Neurri hartzen, ritmoa, ea txistek funtzionatzen duten, ez duten funtzionatzen, zeintzuk diren, punturik indartsuenak, edo puntu haulak baldin badaude ere, horiek identifikatu, aldatu, eta guzti ere egiten bat. Sortez, nahiko errez pasazan edo nahiko azkarre prozesu hori, eta banabil hilabete batzuk bakarrizketataz gozatzen, ez? Hori esaten dezun bezala, gu menu bat iten neunian bezala, gero platera ratezuk, ja eramatezuk jangelara, eta hor gauza batzuk ez du hain ondo funtzionatzen, da hemen gio aldaketak inbiardia txirgi txarga, baina zuri berdina gertatzen zu, igual bakarrizketa prestatzezu eta aurrea zoazen egin aldaketa txikikiten jote zea. Bai, urte erdia pasada, eta nik ikusi dut nola bloke batzuk desagertu indian, beste berri batzuk sartu dian, gauza batzuk aldatu, lastoare kentzeare garantzitsua izaten da, eta mamira zuzenean jutea, ez? Bestela, Eutxune horiek eta... Bai, batzutan ere esateo jende, ordu ta erdin, hortxe, ordu ta erdin bai, baina zer esaten da, bai, ez? Osea, garantzitsua da, bai, sintesi kapazitate pixka bat izatea, eta botatzen dezun hori, alik eta kalidadea handienekoa izatea, ez? Bakarrizketa hitzak bakarrik esan nahi dik, baina pluralia nahi aizor. Talde baten lana da, odo... Bai, noski, neri bakarrizketa produktora batek moitzen dit, barreman da produktora hori, bidean produkzioakeko jendea dabil bertan, bidean produkzioakek moitzen ditu musikariak, eta barremanek bakarrizketalariak. Ez, ontxe bertan hor karteran Anagoitia, Antion Telleria eta Iruro gaude, eta egia esan beraien gandik jasotzen tratua ezin hobea da. Tekniko batek laguntzen gaitu beti, Iban etortzen da gehienetan nerekin, Beñater etorri izan da batzutan, eta azkenean, bai, talde lana da. Hortzara ni bakarrik ateratzen naiz, baina atzean jende asko egiten du lana, ez? Datak eta bilatzen baita ere, esan bezala, ni ara iristen naizenerako, eszenografia ere montauta dago, txukun, Inesek ere erropak kolpatu zizkidan, eta bakoitzak berea. Gidoiak prestatu, dena landu, kudatu hori nire kontua egiten dek dena. Bai, sorkuntza lana eta gero bertan agerpena egitea holtza gainean, hori nire kontua da. Baina hor beste gauza asko lotu behar izaten dira, eta badaukat
inguruan talde on bat izateko zortea daukat. Ze garrantzitsua, nire bai, gure bai hemen beti arpegia ematen, eta gero... Baina hemen atzen arpegi asko ikusten dut. Ba, hemen, da gero gozotegian eta jatetxian, da gu arpegia ematen dugu, baina talde gabe bizita hontan gauza gutxi. Askotan gertatzen da. Familian ere ala da, ez da? Bai. Familian ere, hor talde lan hain beharra dago. Bakarrik ezin da, familia euki. Oso zaila da. Egia esan, hor bai, sinkronizazioa, eta beti ez da lortzen, baina oso garrantzitsua dela baita ere. Bai. Eta horre aldatzen junberdian, moldatzen gauzak eta txukuntzen, Sinkronizazio hori, honea heltzeko, ez dakit heltzea, baina aldan kudeak eta honen hain, eta danok alai eta posi bizitzeko, ez da? Baina hori bai, ez? Bakarrizketan edo, azkenean protagonista papela nik eramaten baldin badet, etxean, protagonista papela, eta nik uste bigarren mailako aktore papela, eta dana galdu nitula, eta... Hor protagonista? Azken tximinua naizela ja aspalditik. Teo dek, ez da? Irezemia. Guztiz gaina. Zenbat urte ingoitu dugu, guantxe? Baina maiatzak bilan 3 urte ingoitu. 3 urte, guantxe hor du nurrengo azten. Gainea dago oso xalau dago, izketan barra ez dakit nundi atorkion, eta... Nik bai. Egia esan oso guztua gaude denak etxian behakin, eta hoxe. Beste batzutan esatzen den bezala, hori bai dela, denboraldi asko eusken telesaia. Hori bai. Entre dokin, komediakin, drama pixkatekin, danektika. Eta gero gaine aldatzen jutea, eta gero sasoi bakoitza beria dek, eta ze desberdina da, baina goxatu inbiara dan, eta zeatekan paseitek azkarre. Azkar pasatzen dek. Zuriz esango izut baina bai, eske sentsazio hori daukat, ez? 3 urten noiz pasatu ote die. Batzutan, hortxe mobilian eta ikuste ditut lehenengo hilabetetako lehenengo urteko eta argazkik eta esate, baina nola aldatzen dian, eta aldaketare kristona da, eta izugarria da, ez? Denboran pasaera hori ikustea, eta igual izango zen, kalean jendek gehien errepikatzen zian esalditako bat, ez? Aprobetxatu oso azkar pasatzen da, eta hainbesteako ez da izango, bai. Ikusiet, baiet, zorrela dela, eta hoxe, orduan, baita ere, bakarrizketa aita hau, ikusita ni oantxe hortan nabilela, aitatasunean nabilela, buru belarri sartuta, erabaki nun, hori izango zala, bakarrizketarako gai egokia, ze oantxe bertan, nire komedia eta drama iturria aitatasuna da. Orduan horri ate bertzaio punta, egunero dauket material berria, Teok emandakoa, komisio bat ere eraman berko, gure txikiak, baina... Hori eraman goik, kontatu gabe, lasai hona. Gita, duana hor da, bai. Eta Teo jainkoa nahi dik esan, ez da? Teok jainkoa esan nahi du, baina etxean egia esan bere gurasoak ez dira oso sinistunak eta oso katolikoak ere ez. Nahi Teo torte zait beti Teo ondartzan, Teo mendian, Teo horte torte zaitek. Txikitan gure literaturan jainkoa hori Ilegorri bat, hola? Bai. Baina izan zen, nire bikoteak proposatu zidan izen bat, Teo, holaxe, iritu zitzaidan motza, politia, eta atzitzaigun asko kosta izan erabakitza, egia esan. Eta Teo, batzutan beak bromatan esaten do, ni naiz Doroteo, eta Doroteo da, Teo, holaxe, 3 letra duna, eta egia esan, hori esan dizuten bezala gure etxien jainkoa batik ameintzat etzan izan. Ados. Bueno, baina jainkotxo bat inda egongoek ez da, Ua bai. Aingerutik pixkat bauke eta deabrutik pixkate bai, ze ala izan beharra dauka, ez? Nik txikitan bihurrikerin batzuk eta indakoa naiz, eta beak ere inberko ditu, berek. Identifikantua sentitzea izbea ikuste jokenean da bere bihurrikeri, bere ahoskera, bere ibilera, oiek, latza izatek, batzutan egia esan esaten, nola leike, patroi hauek eta errepikatzea modu ontara, eta oso pelikule ere bada, aita bezala, fizikoki aman antzaukat eskerrak, eta... Baina bai, oso pelikulero bada, ni bezala asko gustatzen zaio ez dakit pertsonaiak eta roletara eta jokatzea, ez? Askotan ez da, aita, ni naiz Indiana Jones, eta zu tapon, eta ja, pelikuletako pertsonaiak eta bereganatzen ditu, eta eskatzen dite oera juterakoan ere historie kontatzeko, ez, Indiana Jonesenak, eta olako gauzak, eta... Irekin ez tegazpertu, historiak ikutu, gaina irakaken bakarrizketa horrekin. Ez bestea, egia esan. Iki liburuik ez te, bihar beha histori kontatzeko, ez da? Inventatu, gila. Beti, ez dakit, prozesu berdina errepikatzen du, ez da? Lehenengo eta behin liburua irakurtzen dugu, gero amari deitzen dio, titi pixkat hartzeko eta bar, eta gero berriz ere deitzen dit nahi, ahozko kontaketa bat iteko, eta orduan ja lo hartzen du. Baina, bueno, dia...
momentu politiak, ezta? Egunero errepikatzen dienak, eta batean, eskerrak ematen ditut baita ere horregatik, ez? Guandik iraungoik, nire alabak, nahi jasemiak 11-12 berdizkikoen, aurten, alabak 8 dazka, eta guandik ipuñak kontatzizkite, hori bai, batutan gogoik ez da gaten izan, alabazan, bazen behin, egun batian, alabazan, eta ez bazan, zardia, aita, zen motxa! Trailerra, ez? Trailerra bakarrik, ez? Trailerra bakarrik. Nire batzutan ikusten nire burua, hola, azkar kontatzen, en plan, gogoik ez daukatelako, baina gero ikusten nola reazionatzen duen, eta nola ja, zenbait ipuin eta beti errepikatzea gustatzen zaiolako, ez? Nik ipuin bera kontatzea, gauero. Pantera Rosa kontatu jazu, eta ja, bauket, hola, pixkat, kontaketa ja, gidoia inda dauket, eta ikusten nire buru azkar kontatzen gogoik ez daukatelako, baina egia esanean momentu horrek, asko betetzen hau, ez? Ikustea bere erreakzioa, eta, bai. Ondo, goxatzen, eta gaina, danoi goxatu arazten nire bizipenekin. Ona aiz, artista. Eta bakarrizketara jende ze juten dek. Aitatasuna dakana jendia normalen gehiago juten dek, danetikan juten dek, jendia horri identifikatua sentituko dek, ez da? Bai, azkenean gaia unibertsal txamarra da, ez? Banaukan nik bildurra, espezifiko egia izango ezotezan, edo, ez dakit, igual gaia bakarrik guraso direnei interesatuko zaie, edo aita direnei bakarrik, ez? Baina, ez da horrelakorik gertatu ze. Guraso ez, baina danok gara seme edo alaba, ez? Orduan, ikuspenak lantzen dituen ez bakarrizketak baita ere, azkenean alde batetik edo bestetikan, jendea bai identifikatua sentitzen dela. Ze gaiekin jartzen den jendia gehien goxatzen, o barre algara gehien egiteitu, baldakak hemen. Gai eske... Filo txiki bat botatzea hemen. Unibertsalak direnak, ez? Sortu nuen lehenengo bakarrizketa adibidez autoeskolakoa izan zen. Eta autoeskolatik ere ia danok pasatzen garenez, ez? Eta denok ditugunez, oroitzapenak, autoeskolako klaseenak, azterketenak, eta ikusi nun, hori, ez? Azkenean, gai unibertsaletara jotzen baldin baduzu, edo denok bizi izan ditugun gaietara jotzen baldin baduzu, jendea ere gehiago sartzen dela, ez? Nik askotan ikusten dut jendea, nik sortu daituan txisteak berak errematatzen baita ere, igual ni deskribatzen ari naizen momentu hori beraiek ere bizi izan dutelako. Eta bakarrizketa bukatu, eta jendeak nabarmentzen dizun gauzaetako bat askotan izaten da hoxe. Hori pasatzen da tal cual, esan dezun bezala, edo ni ere zenbat aldiz pasatzait kontatu dezun hori, ez? Orduan herramienta hori garrantzitsua izaten da, bai. Bueno, hemen, beizak, itzein da itzein, otarraizka garbitu ditugu, barazki goxatzen jarritugu, buruka pasaitu zartaietik, ez da? Buruai hau intzunek... Ze kolore gelditu zaien? Bai, uretatik pasata bezala egozin dia. Eta hau behitu, Pena matezia botatzia, txatik anau egin disko baina salteatu eta zuko pixka, baina aukero hola... Zukaldarintzako... Bai. Bigatako zeu pixkaten. Zukaldarin pipak. Zukaldarin pipak. Bueno, biko deuna da, barazki martxan dazkaula eta haure mosten nahi naizela, eta gaur astelena, Gernikan egun handila izatea, azoka jartzen du, eta bertara goaz, ikusiko zu ze historia dakan, bertako azoka. Oantxeago de vuelta. Egunon, Joseba, ni Amaia naz, eta gaur non zagoz? Gernikan, eta noiz astelenean, Gernikantzako egunik garrantzitsuena. Eta hori da gaur ikasiko duguna, apurbet Gernikako historia, eta zeinen garrantzitsua den guretzako Gernikako azoka. Gernikako azokak 660 urte ditu. Imagineu. Eta jakin behar dozuenez, lehenengoan azoka eguaztenetan eitezan, asteazkenetan, ez astelenetan. Honen helburua izatezan den ekonomia sortzea hiribilduntzako. Eta Gernika hiribildu bihurtu zanean, 1376an, ordurik ona egiten da azoka Gernikan. Gernikako azokak ez du inoiz izan toki bat, eraikin bat, bombardaketa pasa arte. Pasealekuan egiten zan antzinan, eta egote zandan parte bat, baserritzarrantzako, eta beste parte bat eriako aldean animalientzako. Zelen, astelenetan, bebai,
etorten ziren animaliak, eta holan bebai itezan dan, azoka bat ez bakarrik hortuariena, baizik eta behar zan guztiena. Eta hau toki bat bebai erlazionateko, beste inguruko baserritzarrekin. Gero, azokaren ostean juten ziren danak bazkaltzera bebai, ze Gernikan beti egon dira jatetxe eta aukera nahikoa bazkaltzeko, eta horren ostean juten ziren bebai pelota partidutara arratsaldez. Eta hori da, Gernikako lunes Gernikez, golperipez, horren esamoldearen zorrera edo. Eta hori normalean egotezan da, 1920 eta 1930ko hamarkada horretan. Horria, hasi ziren etorten bebai fabrika Gernikara, etorri ziren Eibarreko arma fabrikak lantegia jarri ziren Gernikan, eta Eibarren astelenetan, okitezan dauen egun libreak industriatan lanitezan dauen pertsonak. Eta horregaitzik, astelenetara pasazan bebai azoka. Orain dara, 89 urte, apirilaren 26a, astelenez jauzi izan, goizez merkatua egon zan, baina gero, arratsaldeko 4:00 hasi zan Gernikako bombardaketa. Bombardaketa hori izan zen 3 ordukoa. Eta 3 ordutan, egin zan Gernika guztiz untxitu. 3 fasetan egin zan, lehenengo hasi ziren etorten hegazkinak eta enzabien jentea ametraiatu. Gero horren ostean, bota ziren bomba destruktorak, 250 kiloko bombak. Batez egon zen hemen justo Antramari kalean, babesleku antiaereo bat, eta hor, bomba bat jauzi izan eta 500 lagun baino gehi zaudil ziren justo, hemen ondoan, gaur eguneko merkatu plazaren ondoan. Eta horren ostean, bota ziren bomba incendiariak. Eta horregaz, emaitza izan zen, herriaren 85% guztiz suntsituta gelditu zala. Eta handik eta 10 urtera arte, ezala egon inorbez bizitzen herri zen, merkatu plaza jarraitu zen egoten, baina desagertzeko zorizen egon zen plazi bebai. Bai gero, Gernika berreraikitzen hasi zirenean, merkatu plaza barri baten gozala, eta da lehenengo bidarrez historian eraikin betako guna merkatu plaza moduan. Baina izabian oso material txarrakaz, eta 80. hamarkadan pentsazauin merkatua botatea, eta 5.000 metro karratuko merkatu barri hau eraikitzea. Eta gaur egunean ikur bat dakoguna, zedauz, 3-4 azoka tradizionalak, Euskal Herrian, eta ondino euretaiko bat Gernika da, eta jarraitzuten dugu ikur bat esaten lehen sektorearen munduan. Gaur egunean dakogu 60 ekoizle. Eta, ikusten da, jente nagusia dela. Eta horren erreleboa, apur bat, lehen sektorearen moduan dago, kolokan. Eta hori da dakogun erronka, baina ez bakarrik Gernikan. Eta datozen bebai ekoizle barriak, eurek dizena da askoz be profesional hauek. Eta askoz be kalidade gehizaukoa da, 0 kilometroaren apostua egiten dugu danok, horregaitzik jarraitzu behar daui olako espazizoak, azokak, eta hori da zaindu behar duguna. Naiz eta gitzi hau izan, hori izango da gure erronka, ezta? Hau mantentzea, eta gauze bat tradizionala 660 urte baino gehiago dakona, urrengoko belaunaldian txako geure kulturako parte bat dala, eta hori ezin dugula galdu. Geure esku da hau mantentzea. Joseba, laster arte. Astelen baten gure zaitzut ikusi hemen Gerniken, edo azoka berezi baten zapato baten, edo segaitzik ez, urriko azken astelenien. Agur, Hau, Pamaia eta mila esker. Ze historia egan, Gernikako azoka. Azokak, jundako geha. Baina Gernikako urriko azken astelenea, hori azoka berezia izatea. Bereziena, ez da? Eta unibertsitate garaietan eskapu iten genuen Bilbo aldetikan, eta Gernikara juten ginen, eta ze giro, eta ze politia. Triste ibiltzitaran, ez da? Ez da, horrea juntzeiken. Baina, ez da, azokatara eta urbildu beharra dago. Dudi gabe. Berezik izaten dienen bakarrik. Eta, Gernikara ere laizter urbilduko naiz. Ze maiatzak 16an, Liceo Antzokian, daukate aita bakarrizketa bertan. Ona.
Beraz, Arantxa eta gainotzeko lagunak gonbidatuta zaudete Liceo Antzokira etortzea. Bikain. Goxatuko zue eta ez gutxi. Bueno, gu gurian jarraitzeko, hemen, errezetakin. Goxatzen dakau, barazki guztik. Hemen bakarrikan, bota ditugu otarraizkak, eta geho, otarraizkai bi guelta mate jonean, limoian birrindura ikutu bat emango jo. Hemen dazkaten kuiatxo hauek, betu, geho rabeoli antzeiteko, ingotena da, betu, bat honean jarri, besti honean jarri, eta hau honea, baina ikuste zuen nola pixkat, aldente daude. Aldente ez, gordinikan. Orduan, ingo deuna da, aldente gelditzeko, hemen ura jarriete gozen, eskaldatu txiki bat eman, eta geletan ostuko deu, gero erresago kiribiltzeko. Vale? Hemen, gero xio ingo deu honen nazketa, baina hemen bihartetena, betu, ni tipula txikitzen jungo naiz, eta zuk zagarra zuritu, bihotzak endu, eta mamilakin gehatuko geak, gurinetan gozatzeko, bale? Zuri gaioan ezu, labanakin moldatzea. Labanakin moldatuko naiz. Venga, ezin hobe. Ezin hobe, aitatasunago ekartzik, eoserrekin, Naba jakin, zurituko guan, Ibiltzen geha zukalden, baina gehienak kostatzen zaigu, pentsatzea zer jan berdeun. Bai, betu, nire bikote berdina esateit. Gaina ni juten ez etxea, eta otzgailua irikita, hause da, ota. Jose Basista o ese error? Baina gero, astelena, asteaztia, Bai. Egunero pentsatu berda, zerbait ezberdina, gaina gaur egungo, bai, nutrizionistakin da hainbeste proteina jan, berdala, eta leheno makarroia etxaben, geho arroza, geho xerra, lomo patatakin da, venga. Gu saiatzen geha, denetik jaten, ondo jaten, eta nik uste lortzen deula, oain, beste gauza askokin bezala, txoro bihurtu gabe, ez? Dudi gabe. Ni uste pentsatu berrela pixkat, aitona muna xeite zuen. Egunen jaten ditudan proteinak pixatzea, edo olako gauzak jairutze dizkit pixka bat, ez dakit. Erokei bat. Ni uste pixkat egun behar dela... Gauza asko bezala, gehiaikeira jotzen deula askotan, ez? Atzea behitu, gure gurasok eta aitona muna xeiten zuen pixkat, gaur tazkaun osagai gehiokin, pixka gehiago aberaztu eta desberdintasun batzu jarri, baino, dane, eman bertzaio, eta geho, garrantzitsua geho ere bai, postre garaian leheno ze gartezan fruta jo, hurra. Ez gaituk liatu behar. Eta aurrena, egun baten arroza, bestian pasta, bestian lekalek, geho barazki porruzalda ehar batzuk. Eta bigarren goz, arraia gaur egun jende gutxi jateu. Gillo kostatzea. Laben itxekoa. Bueno, ondo garbi. Zukaldea eta gero jaso beharrik ez, eta askotan labeai, kaina pixkat ematen diogu, egia esan. Ondo da, gaina labia aproposa da zeatikan, beak itik lana. Hemen gainen egon berraiz, prejitu eta vuelta eta azkar. Laben hartzeioken nian neurri ja, jarri, olio tanto bagatza pixkat, laben sartu, bakizu 8-10 minutuan listo ongo ala. Gero, garrantzitsuena, libre uste zaitu, labia jarri eta aita, eta banua. Labeak lan indezala, eta gu pixkat, holaxe, libre jolasteko eta umiakin eta. Bueno, eta, hemen ebile gaitu bakarrizketakin aurre eta atzea, basekiat guantxe ere, estrenatu behar dekela beste saio bat maiatzak zazpilan, ez da? Bai, estamos rodando, bigarren denboraldia estrenatuko da, ETV2-en. Eta pixka bat lehenengo denboraldia juntzan bide beretik jungo da. Euskal Herrian egin diren pelikulak, zuzendariek, aktoreek eta berrek parte hartu duten pelikulak, haien lokalizazioak eta bisitatu, inguru horietan eta zer dagoen ere ikusi pixka bat, ez? Gastronomia aldetik ere. Gastronomia ere bai, no? Ez dela ez ditzateke TV izango. Ibar bakarrizketa baten esate guan, ez da? Saio bat nola guan historia, oroitzen da, benok xaski guatzen nola guan, eta irerori naiz. Kanal Kozinan ez da, hola, hainbeste sukaldaritza programa egiten bezala. Baina bai, pixka bate gure zinema itzaki hartuta, azken aldian ere modan omen dago, ez? Zinema turismoa edo, pixka bat turismo hori sostengagarritasunaren ikuspuntutik ere hartuta, ze hor ere gehiagikeri asko iten diela, pixka bat animatu jendea, ezagutzera gure zinemak edo aurkitu dituen txoko horiek. Lehenengo programan, Pagafantas eta Fantas, mitikoa eta Érase una vez en Euskadi izango ditugu, Pagafantas pixka bat Bilbo alden eta rodatu zuten, ez? Bilbo eta Madrid artean, baina guk Bilbon rodatu zen alde horri eutxiko diogu. Eta Érase una vez en Euskadirekin arrasatera jungo, beha. Ados. Gero jendea ere esatekena, gustatzen zaio ere bai, nun
ibili zeaten, pelikula nun grabatu dan, area jun, da goxatu zeatik, betu adibes, Sumaiko flixak eta intzanetikan Juego de Tronos uste dat, ze arrakasta hartu duen, da zenba jende jutean bertara, ba ez dakit, uste pelikula barruan sentitzea bezala, o ez dakit, goxatzea behak ikusitun irudik, errealitatean ikustea, ez da? Gustoko aktoreak eta nun ibili dian, eta gauza horiek guztiak ikustea, eta pixka bat, han rodatzen ibili zienek bizi izan zuten pixkat sentsazio berak edo bizi izatea. Eta gero, horietaz gain, gero bukatzen dugu ezagutzen kriston txoko politak. Eta egia zen asko eta asko dauzketa puntatuta, ze gero familiakin eta edo lagunekin, edo planekiteko eta bisitatzeko, toki harrak dieta. Ni behitu dute lenguan ez dakit esan uno ez, baina goen dela aste santutan, le bai egon naiz Karrantza aldeen, Pozalagoako Kobazulotan, da gero bai Karpinen, da gehiago esan Euskal Herriain txikia, baina gu beti Euskalduna bakizu, Benidorrea, o Indonesiara, o ez dakit Balira, o ez dakit Ameriketara, eta gero, hementzezkaun basterrak. Eta lekuak ikaragarri jaitu. Eta askotan pasatzizkiu, ez gazkinez, autopistaz, eta ez gaitu ez da enteatzen zertzeka onduan. Eta zea beratzen Euskal Herria, baiara bakoitza dakan bere kultura txiki hori, hizkuntza dialekto berezi bat, gazta desberdinak, paisaiak, baso desberdinak, Zer ikusi izango du Artikutzako paisaiak edo Arabar Errioxakoak, Zerrez, eske ikiarria da. Eta ordu terdiko distantziakin, hori garrantzitsua dela. Dena bertatik bertara, eta hori paisaia desberdinak, ohiturare bakoitza bere berezitasunekin, eta gastronomia kristona, zer esango dizut Bai, nik ez nun uste Euskal Herria hain txikila izan daulako desberdintasuna topatuko nitula, eta kontuatu nahiz, hori egia esan, baiara batzutan, batzu sopa era honta egitea. O, esan deten bezala, gaztan ohiturak, edo, ez dakik, herriko ohiturak, dantzak, ikiarria da leku gutxin, nola dakau nolako aberastasuna. Erraldoiak, baina, umiakin eta, baina ikasten hasiko baiz, ez da? Baina, bai. Eta, bueno, hori estamos rodando, hori dauka, ez da? 10 programa izango dira, eta pixka bat erakutsiko dugu hori guztia, baina aipatzen eginen hori guztia, baina gure zinemaren ikuspegitik. Segia esan, bueno, urte hau, edo 2025-2026, demoraldia oso paroa izan da, Euskal Zinemagintzan, momentu batean, gure herritako zinemetako karteleretan, euskerazko 3 izenburu ikusitugu batera, adibidez, Maspalomas Karmele eta Gaua batera, eta hori albiste oso ona da. Egia da, bai, Euskal Herrian asko ari dela rodatzen, kanpotik etorritako ikuspein asko ere badaudela, baina nik uste dut horren aurrean ere Euskal Zinemagintzak eta euskaraz egindako zinemagintzak ere badaukala bere protagonismoa, eduki behar duela bere tartea, eta batez ere guk hemen zerbait bultzatu behar baldin badugu, hori xebera dela, ez? Zartu ala, iguain pelikula emate esku hartian maldakak, hainbeste gauza hartzen eukita. Pelikula ez, baina fikzioan bai, ez? Eta hogaintxe esaten ari nintzen arira, gogoan haukan, fikzioa euskeraz egiteko, eta pixka bat EITBek primeranerako prestatzen ari den hainbat proiekturen artean, bitan, parte hartu dut azkeneko hilabetetan, eta bueno, oso pozik egia esan. Amarekin goxo izeneko proiektu batean, Ane Nafarrete eta Lander Otaolak zuzendutakoa, Aitziber Garmendia dauka protagonista, ez dakit ezagutzen zuen. Bai, uste baiet. Zer esango zuet, ez? Aitziber Garmendia, Iñaki Irastorza eta Sambu Diabi, batez ere, Aitziberrek eta biok Anai Erraben papela egiten dugu, Aitziber da protagonista, baina ni naiz Aitziberren, Aizearen protagonistaren anaia, ez? Eta, bueno, ze gozada dan. Horre aspertuko zinaten, iten hori, Ikara harri ondo pasadeu, bai, pentsatzen duzun bezala, igual. Eta ze gozada, Aitziberrekin beti, ez, holtza gainen da hainbeste denbora pasata gero, eta, bueno, telebista programa egiten ere bai. Setera iritsi, eta ez, hori zen. Begirada batekin, elkar ulertzen deula ikustea, eta ondo pasatzen deula gainea, ez, eusein tokitan. Bueno, sekiat, galdetu bat intzio eta berzetan nahi dan, da ikusten zuzen gauza kontatzeizkigun. Denbora daukezu programan? Izain beste, ingo deuna da, hau hemen erregosten utzi, ikusten zu hemen montaia iteko dana listuak atela, gio berrinduko dugu hause, baina lehendabiz ikungo gea berrize Azokara, Gernikara, eta hueltan, azkenengo mingainkadak emango dituk hemen. Erki.
ez Gernik ez, kolperik ez. Holan izaten da? En general, bai. Astelena aprobetsaten dugu, pasiotxo etxeko, ademaz herrien jenti ez dugune ikusten aste bitxartie, astelenin etortzen gara eta han juntaten gara. Jai egune da, guretzako egiz esan, jai egune da astelena. Ja, konfizantzie, beti eureri erosten ja, hartuten zer amistadie, hartuten zu, eta bueno, ondo. Ni baserrian jaio nintzen eta gaur egun 3 aizkon artean daukagu proiektu txiki bat, hortuariak edo barazkiak eta arrautzak ekoizten ditugu eta gero astelenetan hemen Gernikan saldu. Gure amama etortzen zen urte askotan, ez dakit, gerra aurretik, 2000 arte edo gero egon ginen urte batzuk etorri gabe eta 2013an hasi nintzen ni etortzen. Naiz eta euria izan, etorri naz. Bueno, eta zer erosi duzu gaura berra, adibidez? Porruek. Beti, produkto ona. Mengolakorik ez dago inon. Dekot gure granja, hemen, Enerrigoitzi, Bizkaigane elkartea. Geur danak da beizena, bai? Gure urdinak, hau da bizio puro, mundiala. Gero, gure jogurta, esnia, ekologikoa. Gente asko, gutxi gora bera beti ondo, momentu honetan, posik nago. Bilbon bizi naiz, eta gaur etorri naiz Gernikara bueltatxo ematera. Gero etorri naiz, familiagaz, potetxu bet, askaldu, eta gero arratsaldean berriro Bilbora. Eta gaur hori etorri naiz ja ogia, hau de sarrazeno eta arroza. Gukera komunitate bat, haude Donostin Ulia mendin, beti ogileakin eta aurten hasi gera Gernika etortzen. Ikusi genuen, giro hona zegoela eta etorkizuna potentziala ikusi genion eta animatu geha. Lehen gehiago, lehen hobeto, bai. Gabonak eta gero egoten da azokan urtero bajoi txiki bat, eta gero jau da berrian hilarrak eta babak eta hasten direnean pizkat espabilatzen da berriro. Orduan orain gaude fase horretan, eta normalean jendea ona da, errespetuz egiten du erosketa egun baten, ez badaukazu arrautzarik, edo txikiagoak badituzu edo jendeak ulertzen du, esplikatzen diozu. Eta normalean, asteleneroko bezero fidelak, normalean bezero onak dira. Gero badago pasoko bezeroa, nahi duena eroskiko brilloa, eta hori hemen ez dago. Orduan, gure eztabaidak ere izaten ditugu. Gustutzen dute hemen buelta bat emon, eta gero bezkaltan, egune paseu, pintxo batzuk eta txakolin batzuk hartu, oin erosteko jentea gitxiau da. Zer laniteko jentea gure osteakoak ez dakite gana handirik badekie. Gugatoz maiabitik, maineko. Gu haiten dugu etxeko gozogintza, ogia, eta hori roskiak, euskal pastela, gaztatarta, ogia. Azoketan eta ikusten da jende gaztia be, bai. Hemen iguela azokanetan ez, baina gero beste batzuetan bai. Ni Arbizutik, Nafarrotik. Merezidu bai. Lehen hasi ginean, urriko azkeneko astelenean, gero ja hasi ginean ekainetik abendura larun batetan etortzen, lehendabiziko larun batean, eta gero nemetu ginen astelenero etortzen. Zer saltzen duzu? Ardigazta ketua eta naturala. Aurten azaroaren batean truzio zen, irabazi gendun, lehendabiziko saria, ondo. Lehenengo nire amuma eta gero nire ama. Nire ama etortetzen da 82 urteraino etortzen. Zein da zure produktu izarra? Piperra. Oin 15 edo falta da landarak inazitzeko, jabetzin dekotezia txikitzuek, landarak, da gero indabak, hau Gernika esaten dana gorrize, zurize, da gero pinta bebai. Maietzan azken erantza edo, ekainen lehenengoan, hasiko gara eraintzen, daude labartua. Labane tosteta, da gero errotareroan, da salduteko. Taloak eta morokile eta etxeko. Daunetan adi, kilometro zero. Esaten dugunez, foru berton dau. Gure gurasoen belaunaldiaren zatora indikera astelena sakratua da, txikiteo egiten dute, atera egiten dira astelenetan, eta ona etortzen diren baserritar askorentzat, azoka da astelen soziala. Orduan oraindik ere golperik bez, bai. Intxotxuet eta putetxuet, bai. Etxera jun orduko, itxera ez galtzeko. Eta guk oingoa beste gozoki batzuk erostera. Iak eta kanpoan bustite zarela ez oin barrutik busti gure du.
Ai, ama, gora gure azokak eta ze garrantzitsua egen, Jarrai dezala honek martxan, beste hainbeste urtian. Eskerrik asko, hor lanen ibiltzea esaten guztioi, gutanok elikatzeko ze garrantzitsua da nago, Bai, etxeko produktua. Etxeko produktua, eta... Hainbeste, betetze hau kilometro zero horrekin, azokatan da hori. Gudanon esku dago, hoi aurreka jarraitzeko, ezta? Bueno, besarka handi bat, eta gurian jarraitzeko, behitu, hemen. Besto prestatzeko, pistatxok hemen, gazta hemen, albaka bertan, botako jotolilua, eta hau ingo jauna da, birrindu. Listo dakau. Gatza ez botaten, porque gaztak emate jo bere gatzan. Vale. Bestalde, hemen ibili naiz, behitu, Iru prest dazkat. Aurrelaxe jarriko eta menontarra izka, sakitu haitxi, eta geho gaina hemen iragaztziet, eta beak botadun olitxotan, bertan pregituko deu. Zeitxura hogan horrek. Zeitxura, hori jauntatzeko ere, Bai. Gauza garra. Eta hemen, zagarra goxatu da, erregozita dago tipulina gurinetan eta zagarra, bertan botako zu esne gaina, kurri pixkat, eta birrindu. Vale, hori dena botako diot, Joseba, edo... Kurri ez, goiara txiki bat hartu, eta bota jo gola, goiara txiki bat. Bai, hoi da. Vale. Bueno, eta leheno hainbeste gauzataz zitzen da, baina seguru zerbait txintxiligan utzi deula. Lehen aipatu dut, ETV primeranerako prestatzen ari den telesaioetako bitan hartu dutela parte, bat aipatu dut, amarekin goxo-goxo, eta bestea izan da, Izaki Pixkat Gardenak. Inigo Santbeltzak zuzendutako telesaila da, 5 kapitulotako telesaila, telesail bakoitzean protagonista desberdinak azalduko dira, ze historio desberdinak izango ditugu. Humorea, hola pixkat, beltzetik jota, humore beltz pixkat, eta oso interesgarria, egia esan, ez? Orduan horietan parte hartzeko sorte aukidet, eta asko gozatu dut, egia esan berriz ere, lehen esan bezala, euskaraz fikzioa egiten. Ze ona, jarraitu hor goxatzen, egia esan, beti galdetzea, zer nahi maite jo gehiago, ama eo aitai, zer me honei o bestiai. Baina horaz genian, holtza gainean, kamera atzian, hainbeste arlotan ibiltzea izenean, zein botatzen daik faltan bestitena honian edo? Danean, ibiltzen naiz gustora, eta iaia pertsonak egiten dugun bezala, batean gaudenean bestea botatzen dugu faltan, eta bestean gaudenean bata. Bakoitza dauzka bere berezitasunak, ez beti esaten dut. Ez dago gauza asko konparatzeko, zuzenekoak ematen dizun adrenalina igoera horrekin, ez? Eta zuzenekoak ematen dizun gauza horrekin, eta hortan antzerkia da jaunda jabe, eta bakarizketa... Jendia aurrez aurre, eta feedback hori jasotzeko... Hori da. Baina, rodajean oso ondo pasatzen dut baita ere, ez? Tokian, zuzendariarekin, beste gainontzeko kideekin, gauza berriak proposatuz, itxoitea asko tokatzen zaigu, baina, gauza horietarako ere aprobetxatzen ditugu, eta ez dakite lantalde guztia lanean ikusiz baita ere, ez? Orduan, batean eta bestean asko aprobetxatzen dut, orduan batetik eta bestetik... Nun makilatzeiz gehiago? Hori ere... Telebistan adibidez dutxatu gabe jutiak, guapo garribez, baina usaituta ez egiten. Eta antzerkian ere, azkenan urruti gelditzen geha, ez? Lehenengo lerrotakok eta igual pixka bat usaindu dezakete, baina muturro horretaraino ere ezkea iristen. Makillatu gehiago, rodajetan, ez? Nik behintzat bai. Ez zaitu oraindik tokatu antzerkian horrelako pertsonaiarik egitea, makillaje gehiagirik ere eskatzen duenik, baina zean gehiago, ez? Filmetan eta tokatu zaitu odolak eta hilda egotea eta, gauza asko, orduan horre makillaje lana ere ipatzeko izaten da, bai. Ondo. Jon Plaza, hola, ondila. Hore ondia izan da, zuemen izatia. Iregin asko gozatzen jaun. Aurrez aurre, telebistan ikuste jaunian, holtza gainean zesanik ez. Eta indi beharra, gaurko hone bai, bitzase plater. Zeitzura daukan horre gaina. Ez dakitena da, hemen esnegain pixka gehiago beharko ezoten, Joseba, hau potolo gelditzen nahi da. Edo hola gustatzen zaizu. Oso ondo ziogori. Haure bai, ni loditx xamarrain dio, baino, jarriko jo laungarri hola iskina pare batian, baten konpota pixkat, bestian pesto pixkat, baitu, bat, bi, eta hiru, ze gauza ona. Ez naiz fijatu nola frijitu ituzun, Joseba. Zein? Nola frijitu ituzun, ez naizela fijatu, Oiek, hemen ondon bota eskiat. Karo, hor jarriko banitunik, oiek danak jata desmontatu ingo zizezkiala, eta azkenen gizton ziskoa montatuko. Jende bakizu esatezen, askotan hemen digan pasatzeitu eta gero esatezen, nola indekauta, Mimo ondikin. Gio, nahi eran hor dago txintxilika, programa, aldezu berriro ikusi. Venga, konputa pixkat bakoitzei gainean jarriko zio. Kategorikoa.
Eta, aita esatizakeen bezala, esai despistatu, Jose. Hombre. Esai despistatu. Hombre, etxeko firma. Etxeko firma. Bandera. Bueno, launak, eskerrik asko horroteatik, iri, etortzeatik. Jo, plazer handia zurekin egotea. Urren erango atxi berriz ere, zeu Bai euna. ba, ondo segi. Agur lagunak. Aio da noi. Jo.